Kaixo neskamutilok, Victor nauzue, eta oso luzaroan nire talentuaren bila ibili naiz. Talentua piraten altxorren antzekoa zela uste nuen, eta horregatik, lorategian zuloak egiten pasatzen nuen denbora. Baina zakurrak lurperatutako ezurrak besterik enituen aurkitzen. Wow, no es lo que buscabas, y lo sabes. Geroago, talentua nire baitan dagoela ikasi nuen, etzela zerbait fisikoa. Horregatik, lagunek ongi egiten zutena imitatzen saiatu nintzen. Orduan, marrazten hasi nintzen, baina txingoteak besterik ez zitzaizkidan ateratzen. Edarratxoria! Autorretratu bat da. Abstraktua da, noski. Kiroletan ere nintzen trebegia. Hartu, Victor! Berriro! ¡Zas! ¡En toda la boca! Kimikarekin ere saiatu nintzen, baina nahasketa lertu egin zitzaidan. ¡A tope de power! Wop! Interneten ere bilatu nuen, baina katutxoen bideoak besterik ez zitzaizkidan agertzen. Ahora vas y lo tuiteas. Baina egun batean talentua, nire ahotxean dagoela ikasi nuen! Eta ez, argitako, naizela abeslaria. Benetan ongi egiten dudana, gauzak azaltzea da. Hori dela eta bikoizketa aktorea naiz. Eta talentu hori, zuk zeurea aurkitu dezakezula kontatzeko, eta zure ikaskideena aurkitzen laguntzeko erabil dezaket. Berdin da pirata, pintore, kirolari, zientzialari edo youtuber izan. Denok, talentu ezberdin bat daukagu. Baina talentu horiek guztiak bat eginda, bakarrik eraiki dezakegu mundu hobe bat. Pertsona guztientzako, aukera berdintasunarekin. Izan edo ez desgaitasunik. Eta zuk, baldakizu talentua zer den, parte hartu 11 lehiaketan. Eta ezagutu zeurea eta zeure ikaskideena. Lagun gaitzazu munduari, denok bereziak egiten gaituen talentu bat daukagula erakusten. Zure talentua ezagutzeak, dena aldatzen duelako. Bihurrezazu egunerokoa parteko. 11 eta bere fundazioaren 32. lehiaketa.